Seme bati, esate jozu, bai estudiatu ez dakize, baina, akanbio zozen eman berreko jozu. Ezke bestela, ez dao, zu jute zelanea zertako, diroa irabazteko eta bizitzeko. Umea berdina dia, ez dia tontuak. Eta umea berdi jozu zozer. Eta nik behintzat hola itenun. Hene semia egin, bueno, zuk aprobatu eta zen nahi dezu. Hau, bale, aprobatu ezkeo izango zu bestela ez. Baina ez datetik normaltasun guztian ikusi behar dugu. Ja, larogeita amarkadatik aurrea ja, Donostira jaetzea, ezan ja, hain zaila. Gure gazte garaian, Donosti nuntzion ez genekien, mapan ikusi behar zan nuntzion, antxe, bera, jetxin behar zan Donostira, jetxi, aldapaz bera izango alako du, izango alko baina orduako ja, autobusak eta bazen, juteko posibilea zen Donostia joan eta zinean bertan ikusi. Hemen bazeon, hemengoa uste gendun, etxekontzako, baina Donostia joteko posibilea zen. Eta, normalean, ekartzen du evoluzio bat, hemengoa batzuk eta segitzen zuen, o segitzen gendun, nik ere salian itzan, eta sortu zen zineforum, ja alternatiba bat bezala. Marudun zen, pelikula bat ikusi, etortzen kritikoren bat, esagunen bat, apolaza bitako eta etortzen zen, debate bat izan, mini festival zine Donostikoa ala Ñorgatar. Eta hitz ezan, eta denak ezautzen genituen, eta pelikula majo batzuk etortzen ziren, Donostien bazen, Gaxin, eta bitako zine bereziak, Usal, Astoria, Miramar, danak ontzien, baina parte zen beste zine modu bat, honea ere ekarri zen, intento paradat intzian, baino geho, goratzen ez baita ere, garezit zala, pelikula bat ekartzia, kostatzen zana, eta geundenak, lagun balen bazian, askotek, intentatu zan pixkat, baina ez zan, ikusi esan ez zala posible, eta, pixkanaka izaten guztan, eta geho telebistazioan bere matraka ematen ja, eta gaur duako ja, hasi zan hor sartzen, baina, orain, erakusketa hau paratu duzuela, pentsatzen dut, Añorgako jendea unitze hurbildu dela, erakusketa ikustera, gazteek edo txikienek baltzekiten, hemen zinea ematen zela, eta ematen hasi zela dela 1 urte. Gazteak ez dakite benikan existitzula zinea. Existitu telebista zer dan, ez hau zeu, eta mugikorretan eta ikuste bai. Zine bat sartzea, ez dut intentatu, txikidazkaz, baina zinea sartu eta ordu terdian horiek han mantentzia, ez bada kaldero poto bat palomidagin zaila ikusten dut. Haman mitu pasatala esterazten dia, zerbait inbardela, beste zerbait inbardela. Hemen ez, gune xilikoten ginen, beste batzuk isilik ez zioenak kale. Gehienak isilik, bazpare. Ernesto Calvo zeon hor bestelare hartu eta tita, kalea eta zein izan da, ez duen jazalde. Bat, bi, irula, venga, larba kanpo. Biak eta zeuden, eta haiek ez zuten uzten. Kalea botatzen zuen jendia, baina, hola, zate mali bazen zenean kalea. Ez bazaten, filo oso hartu eta, venga, dena kalea. Ikusten dut historia unitze, badaudela zinearen inguruan, eta gaiunek ematen duela zuek ere sorpresa hartuko zenuten, ez? Erakusketa antolatuta, hasiko zen jendea etortzen, bere historia kontatzen. Hemen beti gertatzen da gauza bera, naiz eta igual erakusketa ez egon, hurbiltzen dira osotarrak, eta beti kontatzen dizkigute historiak pila bat, oso interesgarriak, eta gu batzutan hartzen dugu ideiak hortatik, ere gero gauzak sortzeko, eta elkarrekin proiektuak sortzeko ere, bai. Da altxorra bertan izatea. Bukatzeko informazio praktikoa, noiz arte dago erakusketa hau ikusgai, eta zuek bisitak fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota,
Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Txori guztiak egantagu esku hutsik egun berria te da ez dut lorik egin zure azitza progrearen giltza bai bizi baldintza ez du itzala hundirik jara zure haritzak beti eskamak entzen bizi naiz ni ez dut pleiar zure kopitarik emaida zote jarra beru naurre berakako kodiztut horrekin beti eskamak entzen Joe Biden, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak joan den ostiralean aurkeztu zuen Gazarako su-eten proposamena mahai gainean dago oraindik ere. Eta egunotako erabakiak eta adierazpenak aintzat harturik badirudi Bidenek berak eta Amerikako Estatu Batuen aliatuek asmoa dutela horrekin presio egiteko. Horren erakusle Etxe Zuriak 17 herrialderen komunikatu bateratu bat argitaratu duela gaur eskari argi bat jasotzen duena. Israel eta Hamas deitzen dituzte Meniarako plana onartzea. Ehunka gazte Donostiako Artzain Onaren katedralaren inguruan kanpatu dira gazte koordinakunde sozialistak deituta Palestinako herriari elkartasuna adierazteko eta Israel Gazan egiten ari den genozidioa salatzeko. Atzo arratsaldean ekin zioten kanpaldiari eta gaur iluntzean bukatuko dute. Bi arrazoirengatik kanpatu dira. Gaur eguerdian egindako agerraldian azaldu dutenez, Europako Batasunak NATOren agindui jarraituz Palestinako herriaren sarraskian duen konplizitatea seinalatzeko eta behingoz Israelgo estatuaren aurkako neurriak harritzatela exigitzeko. Berriro azpimarratu nahi dugu mugimendu sozialistako bi talde gehiago esartzearen erabakia ez dela beto politikoa izan, prozesu guztiz legitimo baten emaitza da. Honako hau nabarmendu du Gasteizko Txosna batzordeak ostegun honetan kaleratutako ohar batean. 150 kulturgile inguruk kaleratutako adierazpenari erantzuten dio, hauek duela 2 aste beto hitza aipatu eta konponbide eske publikoki agertu ondoren. Bide batez gatazka zertan den azaldu du batzordeak adierazpen horren tesi nagusia gezurtatuz beti ere. Bitxor Argintzoniz, sukaldariaren Etxebarri erretegia munduko bigarren jatetxe honena izendatu dute 2024ko The World's 15 Best Restaurants sarietan eta Getariako Elkano berriz 28. postuan aukeratu dute. Sariak lan eta presio gehiago ekarreko duela adierazi du Argintzonizek Euskadi Irratiko Faktoria saioan albistearen berri izan eta minutu gutxira egindako elkarrezketan. Ez ustean harrapatu badu ere bezero guztiak pozik mantentzea da haren erronka nagusia. Menuaren prezioa 280 eurokoa da hain zuzen ere.
Arratsaldeon guztioi, Palestinara begira hasiko dugu gaur albistegia. Israel eta Hamas menia onartzera deitu dituzte Amerikako Estatu Batuek eta beste 16 herrialdek. Komunikatu bateratu baten bitartez gobernuburuek eta estatuburuek adierazi dute ez dagoela denbora galtzerik. Bien bitartean Israelgo armadak Uruaren eskola bati eraso dio Gazan eta gutxienez 40 lagun hil ditu. Palestinari babesa adierazi eta Europar Batasuna genozidioaren konplize dela salatzeko kanpaldia hasi dute bart Donostian Gazte Koordinakunde Sozialistak deituta. Euskal Herriko gazte langileok, munduko milaka ikasle eta gaztek unibertsitatean egin bezala, Palestinar herriari elkartasuna adierazi eta Israel burutzen ari den genozidioa salatzen ditugu. Horretarako, egun hauetan zehar, kanpaldia eta hainbat ekimen burutuko ditugu Donostian. Genozidioarekin amaitzeko ezinbestekoa da kale mailan egiten den presioa. Instituzioen ardura seinalatzea eta Israelekin daukaten harreman oro eteteko exigitzea. Garaia jartzen gaitu bide burutzean, hemen bialde soilik baitaude funtsean. Zaudetan zaude. Palestinako banderak gutxi iraundu Baionako Santi Spiritu zubiaren gainean, auzapezaren erabakirik gabe lasterregi ezarri zuten bandera herriko etxearen hitzetan. Era berean Israelgo bandera kentzeko eskatu dute herritar batzuek. Ekonomia gaietan, Europako Banku Zentralaren Gobernu Kontseiluak interestasak jaistea erabaki du ostegun honetan. The Governing Council today decided to lower the three key ECB interest rates by 25 basis points. Based on our updated assessment of the inflation outlook, the dynamics of underlying inflation and the strength of monetary policy transmission, it is now appropriate to moderate the degree of monetary policy restriction after 9 months of holding rates steady.
Egun bat falta da Europako Parlamenturako hauteskundeen kanpaina hasteko eta amaitzeko eta Euskal Herriko alderdiak goizetik ibili dira kanpaina egiten. Gizarte eredua, ahulenen babesa edota oparotasuna aukera berdintasun bihurtzea dira Europaren nortasun ezaugarrietako batzuk eta Euskadi horretan eredu Oiane Agirregoitia EAJaren zerrendaburuak Gasteizetik aldarrikatu duenez. Batasunaren nortasun ezaugarrietako batzuk, gizarte eredua bere osotasunean, ahulenen babesa eta oparutasuna aukera berdin bihurtzen dira. Euskal gizarte politikak estatuko aurreratuenak dira. Duela 80 urte baino gehiago jarri genuen martxan bizitzeko gutxieneko diru sarrera. Eta orain beste batzuek saltzen dute, hamarkada batzuk geroago lorpen handi gisa. Aste hauetan gizarte ereduari dagokionez argitaratuko ikerketa konparatiboek Europako topean gaudela bermatzen dute. Horretaz gain, osasun arloan, hezkuntzan, gizarte zerbitzuetan, integrazioan eta barretan estatuko rankingaren buru gaudela bermatzen dute. Horregatik konpromiso hartzen dugu, Euskadin eta Bruselan, eredu sozial iraunkor eta erabalgarri bat hobetzen jarraitzeko. Hainbat gazteek agerraldia egin dute gaur Eibarren EH Bildurentzat botoa eskatzeko, faxistek, arrazistek, matxistek eta homofoboek gure oraina eta etorkizuna ez baldintzatzeko. Euskal gazteok ez dugu onartuko zenbait fasistek, arrazistek, matxistek eta homofobok gure orainaldia eta are gutxiago gure etorkizuna baldintzatzerik. Ez dugu gure eskubideetan atzera pauso bat berare onartuko. Horregatik, ultraeskuinari, atzerakoiei eta besteak beste krisi ekosozialaren negazionistei aurre egingo diegu beti. Gazteok beste behin Euskal Herria Bilduren aldeko bozka emango dugu fasistei min handien ematen dien bozka delako. Fasisten helburuak eta fasisten proiektuak kolokan eta arriskoan jartzen ditugulako. Euskal Herria Bilduren aldeko bozka emango dugu etxebizitza eskubidearen alde eta soldata duinen alde. Etorkizun hobe baten alde eta esperantzaren alde. Europan Euskal independentiston eskubideak defendatuko dituen ahotsaren alde. Eta besteak beste, euskalduna, feminista eta antifasista den alternatiba bakarra delako. Horregatik, guztiagatik eta gazteon berme bakarra delako beste behin ere Euskal Herria Bildu babestuko dugu. Gazteon duintasunaren eta gazteon harrotasunaren aldeko bozka Euskal Herria Bilduren aldeko bozka delako. Gora Euskal Gazteria! Zumarragan izan da alderdi sozialista, Europako erabaki eta proiektuak Euskal Udalerrietara ekartzeko daukan gaitasuna nabarmendu du Idoia Mendia hautagaiak. Euskadik nire konpromisoa du Bruselan bere interesak defendatzeko, aurrera eginarazten digun eredu sozial eta ekonomikoa defendatzeko. Sozialistok erakunde guztietan gaudela bermatzen dugulako eta Europa udalerri bakoitzera iristea posible egiten dugulako. Enpresa bakoitzera iritzen nahi dugu, saltoki bakoitzera, langile bakoitzaren gana, lehiakorrak izateko eta ekonomia berdea eta digitala bidezkoa izateko. Eta horrek Europa gehiago behar du. Europa indartsu bat behar du, ultraeskuinak nahi ez duena. Alderdi sozialistari botoa ematea haiek geldiarazteko bermea da, baina Euskadiren defentsaren bermea ere bada. Hezkuntzan unibertsitatean sartzeko ebaluazioa egiten ari dira Hego Euskal Herriko 17.469 ikasle. Proba honi ezetz esateko hainbat ekintza antolatu dituzte ikaslek. Ikasle abertzaleak antolakundeak esaterako manifestazioa egin du hainbat herritan. Konta guzu, Mikel. Selektibitatea, individualismoa areagotzen eta ikaslearen osasun mentala kaltetzen duen froga dela salatzeko elkartu dira. Ikasle abertzaleakeko kideak Gasteizeko fakultatean, Leioan, Ibaetan eta Eibarren. Ikasle langilea kaltetu eta hezkuntza sistematik kanporatzen duen ebaluazio sistema dela salatu dute frogaren bigarren eguna delarik. Selektibitatearen eta basoaren aurka manifestatu dira ekainaren 6an ikasle abertzaleak deituta.
Sarbide frogaren bigarren egunean, Gasteizeko kampusean, Leioan, Ibaetan eta Eibarren manifestatu dira. Frogak ikasleen arteko lehiakortasuna areagotzen duela eta antxietatea, presioa eta orduritasuna muturrera eramaten duela adierazten dute. Gure irakurketaren moduan, selektibitatea gure osasun mentalari direktamente atake zuzena da eta gainera individualismoa eta individualismoa eta kapitalismoa suntzatzen duen herramienta bat da. Eta horregatik kontzentrau sortu dugu, daramagu ja kriston urte pila egiten eta jarraituko dugu honetan. Filtro sozialerako tresna dela ere adierazi dute ikasle abertzaleek. Ikasturtea aurrera eramateko baliabide falta duten ikaslei trabak jartzen diena. Gainera ikasturtea edo azken bi ikasturteak modu oso zehatz eta mekaniko batean ematea derrigortzen duela salatu dute. Azterketak egiteko gaitasunak lehen etxiz, beste trebetasun batzuen aurretik. Gastronomia gaietan badugu berririk Bitxor Arginzoniz sukaldariaren Etxebarri erretegia munduko bigarren jatetxe onena izendatu dute. Asador Etxebarri! Inoizko maiatzik beroena izan da aurtengoa munduan 12. hilabetez jarraian markak hautsita. Erandioko Indumetal Recycling enpresa 60.000 euro ordaintzera zigortu du Bizkaiko Auzitegiko lehenengo atalak ingurumenaren aurkako delitu batengatik. Bizkaiko Auzitegiak Erandioko Indumetal Recycling enpresa ingurumenaren aurkako delitu batengatik zigortu du. Hondakinak tratatzeko legezko eskakizunak ez zituela bete egiaztatu ondoren. Enpresari 60.000 euroko isuna ezarri dio, baina zenbait kargudunoi ere zigortu ditu. Adostasun epai batean Auzitegiak 2 urteko kartzela zigorra eta 19.500 euroko isuna ezarri die 2008 eta 2018 artean Indumetal Recycling S.A.ko presidente orde izandakoari eta enpresako zuzendari nagusiari. Bestalde 7 hilabeteko espetxe zigorra eta 7.500 euroko isuna ezarri die 2013 eta 2017 artean lantegiko burua izandakoari eta kalitate ingurumen eta laneko arriskuen prebentzioko arduradunari. Auzitegia frogatu zaio du enpresak tresna elektriko eta elektronikoen hondakinak birziklatzen dituenak eta gainerako akusatuek bakoitzak bere erantzukizuneko sailean tresna elektriko eta elektronikoen hondakinak kudeatzeko legezko eskakizunak sistematikoki urratu zituztela.
gutxienez 2013tik 2016ra, gertakari horiengatik ikertzen hasi ziren bitartean. Epai horretan adierazten denez enpresak lehengaiak eta hondakinak leku eta modu desegokian biltegiratzen zituen, aire zabalean eta pitzatutako zolata baten gainean. Hori ala tresna elektriko eta elektronikoen hondakinak modu desegokian kudeatzeak barnean zeuden elementu kimikoak airera, lurrera, sedimentuetara eta uretara askatzea eragiten zuten. Eta horrek airearen, lurzoruaren eta uraren kalitatean funtsezko eragina izateko arriskua sortzen zuen. Hain justu herriko bizilagunek enpresa hori eta inguruko beste batzuk salatu izan dituzte sortzen duten kutsaduragatik, eta orain Indumental Recycling enpresari behintzat zigorra ezarri diote. Kultura gaietara salto, ikusentzunezko berrietan gurean dugu ostegunero lez Gaizka Izagirre, Pantaiak Euskarazeko kidea. Arratsaldeon Gaizka. Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskerazko estreinaldi nabarmenak aipatzera. Gaurko ibilbidea zinemaretoetan hasiko dugu, robotia, euskeraz bikoiztua, androidek mendean hartutako mundu batean neska batek futbolean jokatzearekin amets egiten du, familiak debekatu dion arren. Eta bigarren izenburua Lagunak erreskatera, film frantsesa euskaraz bikoiztua, Zine Euskadik sustatutako zinema euskaraz programaren barruan, aurten ikusiko dugun 5. filma da Deep Sea lanaren ostean. Netflixen aldiz, Eric telesaila nabarmenduko dugu, New Yorken 80ko hamarkadan girotua, gurasoen eztabaida baten ostean ikastolara bidean dijoala, bat-batean bikote baten 9 urteko semea desagertu egingo da. Krimena, pobrezia, homofobia eta arrazismoa egunerokoan guzti itxatatua dagoen hiria aurkeztuko digute, eta horiek eragina izango dute pertsonaiengan eta baita trama nagusian ere. Primeranen aldiz, euskal ekoizpen bat, Mirande, film bat egiteko zirriborroa. Donostiako zinemaldian estreinatu zuten iaz, zinemira sailean, ondotik hainbat proiekzio egin zituzten herrietan. Gaurtik aurrera ikusgai egongo da euskarazko plataforman, eta Jon Mirande euskal idazlea da filmaren ardatza eta jomuga. Prime Videon estreinaldi nabarmenik egon ez den arren, garrantzitsua iruditzaigu nabarmentzea Eraztunen Jauna boteraren eraztunak telesailaren lehen denboraldia euskeraz ikusteko aukera dagoela, eta bide batez aste honetan bertan abuztuaren 29an iritsiko den bigarren zatia ere euskeraz ikusteko aukera egongo dela. Eta amaitzeko filmin plataforman, azken asteotan ohikoa bilakatzen ari den moduan bi izenburu bikain. Lehena aski ezaguna, baina agian askok ez duzu euskerazko azpidatziekin ikusi, Gladiator. Ridley Scotten 2000 urteko pelikula, Russell Crowe, Joaquin Phoenix protagonista dituena, eta 180 urtean Erromatar inperioan girotua. Eta munduko pertsonarik txarrena, Joaquin Tria Danimarkarraren Harribitxia, komedia romantikoa eta drama uztartzen dituena, Juliek 30 urte beteko ditu eta bere bizitza desastre existentziala da. Baina festa batean, Julik Elvin izeneko gazte bat ezagutuko du eta bizitza beste ikuspegi batetik hartzeko itxaropena sortuko zaio. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Emakumeen eta hegemonikoak ez diren gainontzeko identitateen ikusgarritasuna du helburu senyora sariketak. Ekainaren 8an izango da 4. edizioa Portugaleten eta sariketen ondik norakoak ezagutzeko gurean dugu Larraitz Estrojaola, 4. senyora sariketen antolatzaileetako bat. Kaixo Larraitz, ongi etorri. Kaixo, mila esker gu elkarrezketatzearren. 4. edizioa du aurten senyora sariketak, emakume eta pertsona ez hegemonikoak bertso munduan ikusgarritasuna lortzeko asmoz. Berez ez da batere erraza izan behar, holtza gainera igo eta bertxotan hastea, baina ertzeko identitateek zailtasun handiagoak dituztela esango zenuke? Ni inoiz ez nazigo holtza batera bertxotan egitera, eta ez dakit zer dan hori, baina, bai uste dut, bertsolaritzan bizitzako gainontzeko esparruetan bezala, gizon, txuri, ziz, hetero ez garen gainontzeko identitateak zailtasun gehiago daukagula edo zertarako. Orduan, pixkat zailtasun horrek leuntzeko eta ikusgarritasuna lortzeko, helburu horrekin jarri genuen martxan senyora sariketa. Kate horratza da aurtengo irudia, zer dela eta zer da irudikatzen duena? Bai, kate horratza da senyora sariketaren irudia, kate horratza makarrak euren txapetan erabiltzen daudelako, punkiak belarrixetan, adinekoak euren zapixetan, azkenean, senyora guztientzat baliagarria dalako, bakotxak bere modura. Gainera, zorrotza da,
eta elkartzeko eta lotzeko balixo dau. Eta, bueno, horretxek badie senyora sariketaren helburuak. Elkartzea, saretzea eta kolektiboki ahalduntzea. Beraz, pentsetan jako kate horratzak ezin hobeto adierazten ditule senyora sariketaren balioak eta helburuak, eta horregaitxik da gure irudia. Eta zenbat bertsolarik edo senyorak hartuko dute parte edizio honetan? Aurtengo sariketan 8 bertsolarik parte hartuko daue, gero 4 ariketa ostien 4 bertsolari geratuko dira, beste 2 ariketa beharko dituzte eta azkenean 2 geldituko dira. Eta 2 horretatik aurtengo senyora sariketako Pamela Duna. Azken urteetan, kanporaketak eta finalak izan ditu sariketak, eta hala ere, aurtengoan saio bakarra egingo duzu, ezta? Senyora sariketan etengabe gabitz formato desberdinak probetan, eta aurten senyora bertso eguna jarri gauen, ospatu gauen, otsailaren 17an Soralu zen, eta bertan senyora sariketako helburu asko bete ziren, elkartzie, kultza konpartitzia, gustora egotia, saretzea, baina, egun hori eta gero, ondio sariketa gogoakin geratu ginen. Eta urtean bigarren zita izango zanez, nahiko epentza joakun aurten egun bateko formatua izatea, eta ez aurrekoetan bezala, bat baino gehiago. Horregatik, etengabe aldatzen gabitzen ez, aurten, holaxe. 4. edizioa duzue larunbat honetakoa, edizio honetan egun bakarrean egingo duzue sariketa, zer da goizetik hasi eta arratsaldera arte antolatu duzuena? Aurtengoen egun osoko egitaraua prestatu dugu. Goxien 12etan bertso poteo batekin hasiko gara, bertso poteo hori alduntze bertso eskolakoek egingo dute, Ainhoa Aurien eta Ainhoa Larretxearen gidaritzapean, eta Izargorri tabernatik hasiko gara. Gero, ordu biterdietan, merkatura joango gara, Baskaltzera, danok, goxo, eta ostean, 5:00 saioa eukiko dugu. Eta atzaldeko 8:30 inguru ero 8:00 aurtengo Pamela Duna nordan jakingo dugu. Egun aparta izango da ziur, mila esker Larraitz, 4. senyora sariketak aurkeztearren. Gaztetxetan egingo diren ekintzei dagokionez Gasteizko gaztetxeak poesia mailu bat da literatura jaialdia antolatu du. Gaur izango da Azpimarra irakurle taldeak antolatuko du zehazki. Konta eguzu gehiago, Mikel. Martxan da poesia mailu bat da literatur jaialdia Gasteizeko gaztetxean. Gabriel Arestik idatzitako hitzek izenburua emateaz gain jaialdiaren filosofiaren isla ere badira. Izan ere, ekitaldiek ardatz moduan izango dute ekintza sozialeko literatura eta artea. Mahai inguruak, poesia mikroirekia eta beste hainbat ekintza burutuko dira Gasteizeko gaztetxean egun guztian zehar. Poesia mailu bat da literatur jaialdia ospatuko da ekainaren 6an. Itzulpen tailerra, mahai ingurua, poesia errezitala, kantaldia, erakusketa eta Zabaiako presoentzako liburu bilketa egingo dituzte besteak beste, egun osoan zehar Gasteizko gaztetxean ospatuko den ekitaldian. Mahai inguru bat, duen izango ditugun Uxoa Paulaza, Joseba Zerrenandia eta Martin Bidaur. Eta horrei hitzen dugu interesgarrak iruditu zaizkigun hainbat auziri buruz, literaturaren inguruan eta bar. Poesia mikroireki bat, hor gonbidatzen dugu edozein parte hartzera. Aipatzaren mikroirekian zuzeneko musika izango dugula, eta nahi dugu giro polit bat sortzeare edozein animatu dadin errezitatzera. Gabriel Arestik idatzitako poesia mailu bat da ideia ardatz moduan dauka Azpimarra irakurle taldeak antolatutako jaialdiak. Gizarte eginkizuna eta muin iraultzailea duen literatura izango da protagonista, artea erreminta sozial bezala aldarrikatuz. Eta arte egin daiteke baita ere borrokarako edo iraultzarako. Eta gu pixkat mai gainean jarri nahi genuen artearen azken ulerkera hau, tortarako hartu dugu Arestiren olerki famoso horren esaldi hori. Eta ez dakit, eta pixkat igual baita ere aurre iritzi batzuk kentzeko eta hola, eta horri buruz jardungo gara mai inguruan, espero dut. Itzulpengintza tailerra goizeko 11:30 hasiko da. Arratsaldean 5:30 aurrera, ipuin kontalariak, mahai ingurua, mikroirekia eta kontzertuak zein DJ sesioak egingo dira Gasteizeko gaztetxean.
Besterik ez gure aldetik, ordu erdi barru izango gara bueltan, berri gehiagorekin bestela badakizu esartu amaika.eus, ataria Nik Limboz talde berriaren lehenengo abestiarekin agurtuko gara izarrak eta ezurrak du izena kantak. Arratsaldona pasa. Arthur Evansek egiten duena da alderaketaren bidez erabiltzen ditu ere, Leslie Feinbergek erabiltzen dituna referentziak, baina zeharka gehiago egiten duena da gehiago Europako kulturak, kultura naturala dituko dituena berak, animistak, dira? Animistak izango lirateke gaur izen zuzenako bezala. Aztertzen ditu ikusteko patriarkatuaren aurreko beste bizitzeko modu batzuk zeudela, eta ziurrenik ez demostratzen du ez denboran zehar iraundu dutenak, ez? Kontrakultura bezala edo subkultura bezala. Hemen aipatu behar dugu matriarkatuaren idealizaziorako arrisku bat egon daitekela, askotan entzun izan dugu Euskal Herrian matriarkatu bat zela eta emakumeak eta transmaridigoiak enbitzara bilutxik zelaian barna, musika bat zeon bitartean de fondo. Kanta, eski hori zen irudia, izuzen, joder. Hau kontuz, ez, idealizazionekin kontuz, baina aldiberian ere uste dut batzutan oso arriskutsua dela katastrofismoaren ideia, azkenean ematen durako ezin dugula gainetik hankendu, ez, zapalkuntza sexista eta LGTBI-foboa esango dut beti egon dela eta beti izango dela, eta kontuz igual bai egon dira beste aukera posible batzuk eta berreskuratu ditu ditzakegu gure mesedera. Bai, eta ero matriarkatuaren idearekin ja, eta nabezu segitzen da horrea, da gertatzea gauza interesante bat, dela, erabilizan denetan teoria bezala, erabilizan da, antropologia mintzate teoria evoluzionista bezala, esanez, barbaro egoro batetik zibilizazioa garutzen gala jendarte guztiak, eta prozesu horretan zehar momenturen batean pasatzen gala matriarkatuetatik. Osea, hau da, justifikatzen da horrekin patriarkatua dela sistema hoberena. Eske, eta beti azkenean gertatzen dena da, matriarkatua eta inkontu erabiltzen dela justifikatu alizateko patriarkatua esateko tutu. Hau da, sistema hoberena. Karo, gertatzen dena da, ez dela horrela, osea, esan matriarkatua ez ditugu zantzuak, eta ez dakigu, osea, ez daudela baizik, eta ez ditugu zantzuk hori egon alizan danikan, hau da, egitura oso bat zeinak emakumezkoak zien botere guztia zukatenak ekonomian, sozialean, politikan, familian denean, ez? Hortaz, Bai, berreskuratu ditugu Itziarzigaren hitzak edo Silvia Federitxirenak. Itziarzirak sexual herrian, bere liburuan esaten du, matriarkaturik ez dugu esango dagoenik, ez gara fantasia horretan eroriko, baina Euskal Herrian adibidez inkisizioak horren beste emakume eta sexu genero disidente erail eta violentatu izan edo violentzia erabilizan haien kontra oso adierazgarria da, hemen bazedulako agian funtzionatzeko modu askiagoak edo mehatxagarriak ziren, sistemarentzako mehatxagarriak ziren beste modu batzuk. Eta horra aipatzen du egoitzeko estudu jaso dula ez, fatxillaren bat, gara eta horretako fatxillaren bat, gure fatxadia transversalak historian, gure inguruan oso goza politak esaten zituena. Bai, hau da, Kode Kalistinoa da Kriston Dorengo
zortzigarren mende inguruan egin zen kodize bat, eta kontatzen du persona baten bidaia erromatikan Galezina. Sinisterra. Santiago. Munduaren bukarara. Bueno, Santiago, porque dakizu dagoela bide bat dela Santiago bidea, ez ezer, ez? Hainbat bide dituna barretzen duna, pues, kostako bidea, ez ezer, bueno, dago bide bat itenta gurutzat ditu Euskal Herriak. Nafarroa gara ertan. Eta, karo, orduan, idazten du bere inguruan abertzer, ez? Eta, esate irakurriko izuet, gaztelera, zualez, ala dago, karo, latinez zion, baina, bueno, itzuli da gaztelerara. Eta esaten du Euskalduren inguruan, Nafarren inguruan, claro. Este pueblo es bárbaro, distinto de todos los demás en costumbres y modos de ser, colmado de maldades, oscuro de color, de aspecto inicuo, depravado, perverso, pérfido, desleal y falso, lujurioso, borracho, en toda suerte de violencias ducho, feroz, silvestre, malvado y réprobo, impío y áspero, cruel y pendenciero. Eta de pixkatados. Nafarrekin eta bai, guzikin bai. Claro, bagea, eta perfidas eta ez, como las tías. Esaten du, claro, me imagino zenbat adjetivo, pendenciero, vale, falta de cualquier virtud y diestro en todos los vicios e inquietudes. Esenik hemengo hitzen erdiek ez dut ulertzen, eta española ongi baina ez dut ulertzen, imaginatu nola, tipo bat zeun, como, ez, de alguna forma zeun sakontzen asuntan, ez? Mine mantzion, igual norbaitek mine mantzion eta orduan esantzun saina guztiak inijoa. Bueno, esaten du, parecido de maldad a los jetas y sarracenos. Sarracenoekin baitaren movida dago, de hecho, el libro nabartzen de Monture Matean, ahora y enemigo de nuestro pueblo galo en todo. Por solo un dinero mata a un navarro o un vasco, si puede un francés. En algunas de sus comarcas, da párrafo chobat, en algunas de sus comarcas, sobre todo en Vizcaya y Álava, el hombre y la mujer navarros se muestran mutuamente sus vergüenzas, o da genitalak, mientras se calientan. También usan los navarros de las bestias en impuros ayuntamientos, pues se dice que el navarro cuelga un candado en las ancas de su mula y de su yegua. Usan los navarros para que nadie se le acerque sino él mismo. También besa lujuriosamente el sexo de la mujer y de la mula, por lo cual los navarros han de ser censurados por todos los discretos. Sin embargo, se les considera buenos en batalla campal, malos en el asalto de castillos, justos en el pago de diezmos y asiduos en las ofrendas de los altares, pues cada día, al ir los navarros a la iglesia, hacen una ofrenda a Dios, o de pan, vino o trigo, o de algún otro producto. Siempre que un navarro o un vasco va de camino, se cuelga del cuello un cuerno, como los cazadores, y lleva en sus manos, según costumbre, 2 o 3 dardos que llaman azconas. Al entrar y salir de casa, silba como un milano, y cuando estando escondido en lugares apartados o solitarios para robar, desea llamar silenciosamente a sus compañeros, o canta a la manera del búho, o aúlla igual que un lobo. Esto, pues, ¿es? Bai, gauza, hemen ez dago ez aipatzen, mina esatzen den gauzatako bat ere da, adibidez, txerrilla bezala gainera, ze erabiltzen duen, ze metafora espezista erabiltzen duen, esateko denek mai berdinan jaten zutela baserrian edo, bai neskamiek, bai familiakideek eta bar, eta hemen nik kuriosidade bat daukat, ze hau, zupazenekien hizkuntzan ere islatzen dela. Goitz. Bai. Ai, topatuet, no esaten justo hori. ¿Ustedes esaten? ¿Ustedes esaten zuna? Vale, esaten du, comen, beben y visten puercamente, a cerrilla bezala. Pues toda la familia de una casa navarra, tanto el siervo como el señor, lo mismo la sierva que la señora, suelen comer todo el alimento mezclado al mismo tiempo en una cazuela, no con cucharas sino con las manos, y suelen beber por un vaso.